Ruben, hauxe zure puntua. Korrika eta presaka zergatik gabiltza. Horri erantzuteko ez datorkit hitza. Batek zera esan zidan, ze mundu bortitza, eta erantzun nion hola da bizitza. Eta bertsoa osatzeko hitza, lurra. Ze gauza ederra, orain bostegun, eindako elurrarena, ta ondorengo eguzki izpi, goxoa eta zuzena. Dena ernetzen dela loratzen, berritzen jartzen duena, nola ondatzen dugun guztia, dugu lurraren problema, hartu dezagun altxor bezala, handik ateratzen dena.